Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi asteazkena da eta mikrofonoak aurrean ditugunez, bertxotan hasteko prest gaude. Neurri eta doinua zuen esku. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak bertsolaritza babes bereziko kultura ondasunin material izendatzen duen dekretua onartu du. Nafarroako Gobernuak kultur intereseko ondasun izendatu zuen bertsolaritza 2018an eta Ipar Euskal Herrian 2022ko azaroan ondare inmaterialen katalogoan sartu zuten. Hala ere gu bertxotan baino beto moldatzen gara kantuan. Beraz, asteazkenari hasiera emateko DJ Igo musika. Ezagutzen duzue tximeleta efektua, ezta? Bai. Esaten dute tximeleta bakar baten hegalek tsunami bat sortu dezaketela, nonbait, bere historian antzeko zerbait gertatzen da. Gertakari txiki bakar batek luzaroan iraun dezakeela. Horixe gertatu zen gaurko egunez. Izan ere, 1952ko ekainaren 12an, hau da, gaurko egunez, Anne Frank gazteari eguneroko bat oparitu zioten bere 13. urtebetetzan. Gazte juduak bere nerabezaroa eta bereziki bere familiarekin naziengatik ezkutuan pasa zuen denbora kontatu zuen bertan. Eta egun mundu osoan da ezaguna. Hilabete batzuen ondoren ordea, familia osoa atxilotu zuten eta alemaniar konzentrazio esparrutan banatu. 1944ko iraiaren 2an bidali zuten Ana Auschwitzera eta geroxeago Bergen-Belsenera. 1945ko otsaia edo martxoan tifusak harrapatu eta han hil egin zen. Anne Frankek etzon jolasteko aukera gehiagirik izan. Ta bera bezalaxe, ume asko gaur egun ere ezin dira jolasean ibili. Horregatik gaur, ekainak 12 haurren lanaren aurkako mundu eguna da. Nazioarteko lan erakundeak 2002az geroztik ospatzen duen eguna da haurren lan esplotazioari aurre egiteko sentsibilizazioa eta aktivismoa sustatzeko helburuarekin. Lanean jarduteko gutxieneko adinari buruzko 183. hitzarmena eta haurren lan mota okerren gaineko 182. hitzarmena sustatzeko ere balio du egunek. UNICEFek egindako ikerketa baten arabera gutxi gora bera 150 milioi haur eta nerabe lan egitera behartuta daude. Lanaren nazioarteko erakundeak erregistratutako zifrak nahiko kezkagarriak dira. Izan ere, horietako ia 8 milioik etxeko rolak betetzen dituzte. Gehienak neskak. Ara, horre ere patriarkatua. Begira, entzuten ari garen artista puskau, gaurko egunez jaio zen. Ana Maria Tillu Merino, ezagunagoa Anita Tillu edo Ana Tillu izenez, franko-txiletar rap abeslaria eta bestigilea da. 1980ko hamarkadaren amaieran egin zen ezaguna Latinoamerikan makiza rap taldeko kide gisa, baina 2006an bakarkako ibilbideari ekin zion. Orduz geroztik, hainbat Grammy sarietara izendatu dute. Bida, emakumeen eskubideen alde abesten duen beste abeslari bat ere gaurko egunez jaio zen. Maria de Los Ángeles Rosalén Ortuño, izen artistikoz, Rosalén. Esetan joan intzana Ez da Rosalen euskaraz entzuten dugun lehen aldia. Kantu hau 2022an plazaratutako albumekoa da.
Bertan euskaraz abesten du Rozalenek, eta musika disko berean badira asturiaz, galizieraz eta katalanez abestutako abestiak ere. Aurretik gainera Zean Maiz taldearekin edo Olatz Salvadorrekin ere abestu zuen. Bagoazen musikari batetik bestera, gaurko egunez adibidez Txikorea jaio zen, Amerikako Estatu Batuetako jazz musikako piano jotzailea. 1960ko hamarkadan fusioko jazzaren sorreran parte hartu zuen Miles Davisen taldeko kide gisa, eta 1960ko hamarkadan genero horretan egindako lanagatik egin zen ezagun. Return to Forever taldea sortu zuen beste virtuoso batzuekin 1961ko amaieran. Mila bederatzion eta 1980 urteetan beste musikari askorekin elkarlanean jarraitu zuen Gary Barton eta Paco de Lucía musikariekin adibidez. Herbie Hancock eta Keith Jarrettekin batera azken hamarkadetako pianistarik onena dela diote askok. Jazzaren hainbat ereserki konposatu zituen. Spain, 500 Miles High, Armando's Rumba, La Fiesta edo Windows. Efemeride gehiago, gaurko egunez Felipe Juaristi Galdós euskal idazlea jaio zen. Poeta gisa da batez ere ezaguna eleberriak eta ipuinak kaleratu baditu ere. Hainbat sari eskuratu ditu horien artean, 2 aldiz jaso du Euskadi saria 1998an Galderen geografia poema liburuarekin eta 2000 urtean haur eta gazte literaturaren alorrean Animalien inauteria liburuarekin. Aize, baina musikatik literaturara pasa zara, Gartxot, eta gaur azkena da, eta hemen mikrofonoak eta fokoak prest daude elkarrizketa akustikorako. Eske, musika, poesia, denen astuta. Izan ere gainera gaurko gonbidatua musikaria da, baina poeta ere izan ziteken letra derak idazten baititu. Arantzari gabe ere, esan nuke, jani ere nervioso nagola, izan ere jani arantzabe dator, eta bestera batera esan da, esan ezin. Erretratu bat diskoa hitz egitera etorriko da Altzagaratetik zuzenean eta aurreratu dezakegu guretzat behintzat, elkarrizketa berezia izango dela. Eta doinoetatik aratago tartean, Gartxot, zein elkarrizketatu duzu? Beste behin telefonaren bestaldean laguna handi bat kasunetan Gernikatik Jon dela musikazalea amorratua eta bere selekzioa ere epikoa. Hori izan ziteken Gartxoten maite duta, baina uste dut etxetik prestatuta ekarri duela, berea besteok egin dugun bezalaxe. Beraz, ni entzuteko tesiatzen. Hasiko gara inoa. Ekainak 12 ditu gaur entzule eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzule eta ikusle ere bazareten. Oiek, Gartxotun zainleton egunon? Egunon, ekipo. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafiak 800 eta lehena du, 801 garrena ekainak 12 goizak 10 eta 16 minutu gu hemen hiru, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Ez dut inoiz lorerik, baina osabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, ametsandiaren gezurra, mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bide. Goizeko 10:18 minutu gaurko saioa abiatzeko, egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu. Hemendik Gorkak txatean utzi dugu, egunon Gartxot, zer moduz, nire maite duta da iganden aisterra zura nuala, Tapia eta Leturia ikustera, garrote, ze ona. Ba, gozatu Gorka. Bai, igual azalduko gure bai, Ojo, Hareak harria, harriak harea. Haizea Zein da zure maite duta Gartxot? Ba, pentsatzen ibili naiz eta gaur nobedade gisa, nik uste dut berez maite dut badela, baina ulertu dut bat dakarkit, bai. Eta ulertu dudanez, ba, esango dut maite dudala. Baina oraintxe ulertuko duzu zuek ere bai. Lehen urtetik banabil alako sentsazio bati izena jarri nahian, eta zuek ziurrenik orain kontatzen dudanean esango zute, hombre, welcome to the club, edo beste bat, ez kolekziorako. Baina egia da, lehen urtean pasatako gauza batzuen arira, banuela buruan ulertzea kostatzen zitzaidan ezin egon bat, Ez dut uste grabea danik, baina hortxe dagoena, ez? Eta juten ez dena, eta ez dut hemen txapa sartuko, baina ari nintzen, hau zerote da. Eta irakurtzen eta jendearekin hizketan, eta aste honetan podcast batean aurkitu dut erantzuna, eta, bueno, ez da hemen ofizialtasun eza, baina ba omen dago kontzeptu bat dela antsietate nahasmendu orokortua. Eta siglak ez dakit nola diren erderaz eta ingelesez, euskeraz ekarri dut, ala behar duelako. Eta ez dut esan nahi hori dudanik edo ez, baina nik buruan nituen sentsazio askori izena jarri diet, benetan ba honek bere atzean duen esplikazio ere entzuna. Eta, bueno, eman dit alako lasaitasun bat, ez? Buruan daukazun ezin egon horri naiz arrazoiak ez aurkitu izen bat jartzen diozunan eta ikusten duzunean pasatzen zaizuna eta sintomak eta horiek direla, eta orduan ulertu dut bat ekarri nahi nuen. Irakurri dut ere oso ohikoa den gauza bat dela, eta gaur egun bizi den edo nork maila batean edo bestean bizi duen zerbait, baina bai, nik askotan izaten dut kontrola ezina eta irrazionala den beldur moduko bat, zeri ere ez dakizula, eta badu gainera oso aktibidade asko duen jendearekin zerikusia, gauetan lo egiteko arazoak izaten ditugun hoiekin, eta bueno, bada mapa bat txiki bat aurkitu izan manu bezalaren, ez dakit nola esan, satisfakzio edo sentsazio bai, maitea dut hori aurkitu izana, ez hainbeste atzean normalean eukitzen dudan sentsazio orokortu hori, baina ez dakit hori ekarri nahi nuen zen izan da aste honetako gauza bat asko irakurtzen dut, asko entzun eta gauza honen inguruan ez, buruan gaztak ekartzen dizkigun pentsamendu honen inguruan baitz egiten duten esperto askoek, eta azkenean aurkitu dut eta entzun dut aste honetan lehen aldiz kontzeptu hau, eta esan dut, ostras, hori da, eta bueno, ari naiz denak bezala, ba, hausnarketan eta bizitzan pauso ederrak ematen, ba hori murrizteko, naiz esaten duten behin anterata hau bizitza osorako laguna dela, baina bueno. Honegatik esaten dute izena duena bada. Hori da. Ze garrantzitsua den gauzei izena jartzea. Bai. Ze izena duenean askotan, batzutan orain agian mugara eramaten dugu eta denari jartzen dugu izena eta dena diagnostikatu nahi dugu eta denak dauka etiketa bat eta agian muturrera eraman dugu. Baina garrantzitsua da jakitea izen bat duela ez zaizula soilik zuri gertatzen, badaudela arrazoiak eta irizpide batzuk horri aurre egiteko edo, eta ulertu dezakezula zure gazta asko zabeto. Bai, eta gainera askotan pasatzen da gauza hauekin ere gaur egun nik beti diote, hitz batzuk erabiltzen dira horrelako arinkeriarekin eta merkealdietan egongo balira bezala, eta ni ere ez naiz horren zalea, eta horregatik basko irakurri eta gauza kuestionatu, eta ez dakit, hau oso kontzeptu borobila iruditu zait, ba, sentitzen dudana izendatzeko, eta horregatik eman dite
ez dakit, lasaitasun puntu bat, bai. Aukera ematen dit honeko Juri, welcome to the club beharrean nire ingelesezko esaldirik gustukoena erabiltzeko. You are preaching to the choir. Ja! Nire erraietan bazkatzen. Zanot, edo zan, you are preaching to the choir, edo it's raining cats and dogs. Eta, Bi hoie bakarri dauzkat, orduan. eta euria ari du, ba ez. Orduan, ba, it's preaching to the choir. Ez, Gipuzkoa barnekaldean behintzat, Hori da, hori da. Ez dakit orain Euskal Herriko txokoren batean euria egiten ariko den, baina aurreko espenaren arabera uste dut ez, gaur egun lehor xamarra du Euskal Herrian. Uste dut baiet. Zena zure maite dut agoin? Oh. Ba, nere maite duta da, adinak ematen dizun lausotasuna. Eta zehatzago azalduko dut. Gure herrian, herriko festetan, beste hainbat herrietan bezala, badago egun bat kuadrillen eguna izana duena. Kuadrillen egunean, ohikoena, ez dut uste soilik Tolosan ematen denik, beste herrietan ere uste dut arrela gertatzen dela, herri bazkari bat egitea izaten da, edo kuadrillarekin bazkaltzea, edo kuadrien arteko jolasaik egitea, horrelako kontuak. Eta nerabea zarenean, esango nuke nahiko zurruna izaten dela kuadrillaren kontzeptu hori, eta egun horretan, ez balin badokazu kuadrilla, agian, ba egun deserosoa izan daitekela, behintzat Tolosan ala gertatzen da, ze kuadrillek eramaten dute kamiseta, kolore zehatz batekoa, eta kuadrillakoa, eta orduan, kuadrillakoa ez bazara, ba egun horretan, claro, kuadrillen bazkaria da, eta orduan kuadrillaren bazkari ofiziala da, orduan ezin zara etorri, eta uste dut horrelakoak gertatzen direla, badakit nik inguruan izan ditu dela lagun satelital batzuk, ba, inoiz ez dutenak eduki, agian, ba kuadrilla itxi bat, eta egun hori deseroso egiten zitzaiela, ez? Ze, bai, ni hauekin eta besteekin ibiltzen naiz, baina kuadrillaren egunean hain zurru dena denez, eta nien naizenez kuadrilla hortako kide ofiziala, ba ezin dut ara joan bazkaltzera ulertzen didazu, ezta? Bai. Eta iruditzen zait, urteekin, zurruntasun hori galdu egiten dela. Eta aurten, ba, ari nintzen ni gutxepez, aurtengo kuadrilla eguneko bazkaria hitz egiten nire lagunekin, eta ari ginen, ba, bueno, kezkatuta zer bazkalduko dugu egun horretan, kozinatu egingo dugu, nonbaitetik hartuko dugu janaria, zainen etxean egingo dugu, eta joan da bazkarira batzen jendea, kuadrillako zerrenda itxi horretan ez dagoena, eta inork ez du zalantzan jarri. Hau da, egin dugu zerrenda egun horretan nor elkartuko gara herrian bazkaltzeko, eta naiz eta, ba, historikoki, hainbat pertsona ez diren kuadrillako kontzeptu itxi horretan egon, bazkaltzera etorriko dira. Eta inork ez du zalantzan jarri, eta inork ez du esan, baino hauek etorriko dira, si, berez ez dira kuadrillakoak. Ba, hori maite dut urteekin, zurruntasun hori galtzen joatea, eta askoz naturalagoa izatea dena, zuk harreman bat balin badaukazu, ba, lagun batekin, ba, naiz eta ez egon klub itxi horretan sartuta, ba, noski etor daitekela zurekin bazkaltzera, afaltzera edo planen bat egitea. Eta hori emaitu dut. Egin genezake kuadrillen lausotzaien kluba, horrelako zerbait. Ze badago jende mota bat, bagaude jende mota bat, kuadrillaren zurruntasun hori ere pixka bat beti lausotzeko joera gehiago dugunak, eta kuadrillan badago jende igual gutxiago, ez? Gero gauzak natural gertatzen badira, eta oso ondo, baino batzutan badago jende bat, ez? Hori gehiago usten duena, ez? Edo hori gehiago zabaltzen duena. Bai, baina uste dut, adinarekin aurrera, nik topatu duna behintzat da, ja ez dauzkadala inguruan zurruntasun hori mantendu nahi duen jendea, ez? Bai, ulertuta. Eta guain dela urte batzuk, ba, gian, bai, eta nera beratzaroan, da, eta are gehiago, eta hemen badakigu, ba, kuadrien kontzeptua, ba, izan daitekela itxia, eta izan daitekela, ba... Izan daiteke toksiko xamarra ere. Izan daiteke. Eskat, batzutan pasa egiten gara, bai. Ba, ze hona, gehi bat zuen maite dutekin, eta nire maite duta, pixkat, azalekotasunaren edo hain sakonak ez diren eta zoriontasunan laguntzen duten gauzen aldarrikapena. Oso egunon esatearen aldekoa. Etxerik atera eta ezagunak topatzen dituzunean, lagunak ez direnak, bizilagunen bat, edo egunero topatzen duzun pertsona hori, ez duzun ezagutzen, baina egunero topatzen duzu, eta egunon hori, horren oso aldekoa ere beharrezkoa ez den jatortasunarena, alegia. Iritsi zara zebrabide batera, geratu zara zure egin beharra hori delako kotxearekin, baina gurutzatzen ari denak eskerrak ematen dizkizu, bai, zure egin beharra delako, baina
bueno, geratu zarelako, eta zukari eskerrak nolabait itzuli edo ez da ezer, ez? Komunikazio txiki horiek, pixkat, iritsi gabe Mr. Wonderfulianoak diren gauzetara, baina, bai, goizetan eguna hasita gauza txiki horiek, unona izan, esan dizu kafetegiko zerbitzariak edo zukari, ez? Ai, eskerrik asko, harritu du zerbitzaria zuk egun ona izan batekin agurtzeak. Gauza txiki horiek uste dut aldatzen dutela pixka bat, bai, pixka tximeleta efektu bat ere sortzen dutela gure egunean, eta goizetik horrelako 4-5 input juntatzen direnean, gorputza beste toki batean kokatzen zaigula. Iruditzen zait, eta hori da nire maitu dut. Leno esan dudanaren arira ere, eta zureari gehituz, entzun dudan gauza askoren artean, esperto batek aipatzen zuen ansiolitiko honena dela irribarrea eta besarkadak. Baina benetan, Benetan. Eta, bueno, hau, zuk ere besarkadak ez dituzu aipatu, baina nik uste dut mentalki aipatzen zenituen egoera, badirela, bai ez, ansiolitiko eder eta doako... Bai, barrearekin eta ansiolitikoarekin oso estresatuta edo antsietatik giro horretan zabiltzanean, ez? Nahasmendu orokortu honen egun olapsia puntak horietan. Eta zerbaitek barre algara bat ateratzen dizunean, fisikoki hemen zure diafragma inguruan zerbait kateren bat hautsi egiten. Eta esatu, ze ondo sentitzen izen bat batean, ze golpetxo eman dudan nire ezin egon ontatik hobeto egotera barre algara baten ondorioz, ez? Eta horretarako onena gozategi. Eta Julen Goikotxearen txisteak. Ze txikorearen oso ona da. Oso ona da. Gaurko egunez jaio zen txikorea esan dugu, ez da? Txikorea, bai. Bai, eta Julenek esan du hori kafeari botatzen zaiola, ez da? Txikorea. Jo. Gora, Julentzio, epa, bi gauza esateko, zertan hasi aurretik edo aurrera egin aurretik. Egunon gaztiak, horeretan euria. Horereta kostaldea kontsidera ezakegu, Indioker. Hortxe, ez? Marearen eraginpean bizi den herri bat. Gure kolaboratzaile baten arabera, bai. Bai, ez da? Bai. Ze kolaboratzaile? Ez dut esango. Ez dut esango, aizu. Bai, berez teknikoki horreta oharsoaldea litzateke, ezta? Bai. Baina, oharsoaldea izateak ez du ukatzen kostan egotea ere. Ez du ukatzen. Ez dakit, hortxe dago, ez? Mare menpe. Ez esan nahi duzu. Nora iritsi nahi duzu. Where are you going? Where are you going? I have said that in the interior of Gipuz, we are without rain. That the opposite would be the coast. That's why I say, you know what I mean, my friends. Aurreko ikusi nuen bideo bat zela, ustez Mallorca zela, eta oporretan, Ingalaterrako jende asko. Eta orduan kazetari bat zegoen, eta kazetariak etzekien ingelesez. Eta orduan beste emakume bat omen zegoen, eta emakumeak bere burua eskaini zuen itzultzaile lanak egiteko. Emakume horrek. Ingelesa eskai. Uste dut bideo hori ikusi du, ala? Eskai xamar. Eta orduan kazetariak esaten dio, itzultzaile lanak egiten ari den emakumeari. Galdetu mesedez, noiz iritsi ziren. Eta orduan hor, nahiko ondo moldatzen da emakumea, ez? Eta esaten when you in Mallorca, olako zerbait. Eta orduan ulertzen dute, eta erantzuten dute, eta baina gero esaten dute, galdetu mesedez, zer dan, festatik gehien gustatu zaiena. Eta emakumeak esaten die, ari dira, kazetaria espainolez ari da, eta orduan esaten die, galdetu, ¿qué es lo que más les gusta de la fiesta? Ingelesez mesedez, eta emakumeak, eta orduan giratzen da, eta esaten die, ustezko Britainia horiek, gainera ez direla, eta Britainiarrak, esaten die, yes, ¿qué es lo que más gusta de fiesta? Gaztela, azentoa jarri baino gaztelaniaz, zeharo, horrelako antzeko dago, argentinar batena, uste dut, entrenatzaile argentinar baten bikoizketa egiten, ez dakit, ingeles batena argentinarrera edo espainolera egiten, edo horrelako zerbait, eta antzekoa da, eta oso graziosoak dira horrelako bideoek. Tira, Indiokerrek baieztatu digu, baietz, noski, bere garaian kosta zen horereta. Beraz,
Hortxe bai, ez da pena. Hemen, gero ja, ez da bai da sakonagoak balin badaude, edo gure emailera iritsikoa dira erreklamazio historiko administratibo zirkunskribizkitikoak, bueno, konponduko dugu, sortzen ari garen nahasmendu orokortu hau, baina tira, bromak alde batera utzita. Gorkak esan du, kotillo nahi dezute? Gorka, beti nahi dugu kotilloa. Beti? Baina orain, doinetatik garatagoan murgilduko gara, eta minutu batzutan bueltan gara, bitartean hementxe mikrofonoak jarri, eta esan ezingo Janire Arantza bemen izango dugu. Eta bitartean Gorkak idatzen dezala. Hori da, idatzezala kotilloa, eta joango gara hau garatzen. Behar bezala, gartxotun zein letona izan da Jon Delarekin, eta doinetatik garatago atal berri hau ondu du. Kaixo ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela kantu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonoaren bestaldean lagun bat, Jon de la Fuente edo Dela izenez ezaguna. Musikaria izateaz gain, aipatuko dizuet oso musika zalea ere badela, entzule amorratua, makina bat aldiz elkar banatu ditugu gomendioak gure laguntasunaren baitan, eta horregatik ekarri nahi izan dut doinuetatik haratago tarte honetara. Badakidalako telefonaren bestaldean gomendio ederrak botako dizkigula. Beraz, asko luzatu gabe, entzun dezagun zer gomendatu nahi izan digun Delak. Aukeratu duten lehenengo abestize, Bad Nerves taldeko Baby Drummer da. Eta talde hau da, ontxe oindala astebete erakutsi hostien talde bat, Essexekoa die, Inglaterrakoak. Eta oso engantzetan hau, rollo power pop edo punk alai eta distorsiona horregaz. Aukeratu duten bigarren abestizia Gernikeko talde arin eta ganberronan lehenengo diskoko Paintball con Granadas abestizia, kilobatios die eta benetan entzuteko diskazo bat da eta kriston talde. Ya no puedo morir.
mal comprados. Me voy cambiando. Hirugarren abestize da Bio Belgradon El Cristo dos Faroles abestize, euren azkeneko diskotik ataranikoa. Eta oso esanguratxo itxaste honek eukindaben garapena, eskrimo mundutik, pop edo elektronikiegaz tantietan ibildi zen gauzetara, eta kolaborazio kuriosoak indabez, da azkeneko bi diskoak oso gustukoak ilatez. Azkenengoa da Pon taldien The Weather, diskoari izena motetxona, eta Pon da talde bat, Perzekoa, Australiakoa,
eta bere partaideen artean hainbet talde ezberdindek izen je, eta disko hau psikodele munduen sartzen da ekoizpena Kevin Parkerrekin je dau. Mi esker dela zure gomendioak gurera ekartzagatik, batzuk ezagutzen dituen, besteak ez, baina tarte hau horretarako erabiltzen dugu. Doinu berriak entzunez, gure belarriak aberasteko, beraz, besarkada izugarri bat dela, eta eskerrik asko. Egia esan zenbat momentutan konpartitu ditugun abesti asko zuketanik, eta benetan ilusioa egiten dit gaurkoan tarte honetan zure ekarpenak izatea. Beraz, bagoaz entzule, urrengo astera arte, Australiako talde izugarri batekin, beraien izena Pond da, eta abesti honen izena The Weather, eguraldia. Urrengo astean entzungo dugu elkar. Bitartean, ondo segi. Aio! Goizeko 10:47 hementxe gara Jon Delarkin Gartxotek eginiko doinuetatik aratago hau entzuten, baina bagoaz Gazte izaldera, Josune Belez de Mendizabal ere, bertan dugulako preste gurean, eta agurtu behar dugu, txiribueltaka jai aurretik. Josune, egun honetan gitorri. Ongi etorri eskerrik asko, egunon, ni txiribueltatuta nator ja gaur. Ai, ama, zeloko azeleroia. Pentsatzen honen nintzela llegatzen, dana kontatzera noa. Bai, Atuan natza. Zer? Entzuten diazu? Bai, atuan natza. Bai. A ber, hartu arnasa. Asko zobeto, asko zobeto. Bai, egia da. Ikak, diafragma, zure
Nola aurpegiko daukadanik diafragma. denboran Inigo, nola azaletan daukadanik diafragma. presentzia lortu. Odei bat naiz. Carlos Jesus. Bai, zuzado dei Bai. bat oino Clinton izeneko. Bai. Asko Nola zobeto zentratu nago, eskerrik asko. Golako odeiak. Quintonetan? Quinton. Hoi esan nizun ez dut referentzia ulertu. Ja, Quinton. Zan odei bat, bez. Bueno, oso zarra da hau, Gainean- Hau da Txikitan finduz, gure Bobe konpainian, Lesboe Bobe konpainian, gara jasongerra eta biok, gutxi gora bera edade berekoak, eta gero dago ane, 10 urteko epearekin, ez nahi dut, beranduago jaio zela, bueno, 12, ia. Kontua da, askotan aipatza ditugunean gauza batzuk, gure garaiko referentzia, batez ere telebistakoak edo iragarkienak eta holan, batzutan bai, ze gauza batzuk mantendu dira denboran, baina beste batzuk ez, adibidez hau, Fufu, Carlos Jesus. Hori, ez dakite zuk Goiuri ezagutzen zenuen, ez. Nik ez dakit ez da, ze programak batzen. Ateatzen zen, ez dut gogoratzen orain, tipo bat Arus, ez dakit, bueno, ez dakit, gaur egun errekuperatu dute tipo hori, eta dago antena, la sextan edo, holan. Egiten zuten pertsonaje bat, zetorrela Gamidiz, bueno, gaur ez dut bat emango. Bueno, egiten zuen olako azti bat balitz bezala, edo, eta orduan jartzen zituen eskuak iruki moduan, eta egiten zuen fu, eta hori. Bueno, kontua da, guk olakoak aipatzen ditugunean taldean, anek esaten du, ez dut ulertzen, zuk esan duzun gauza bera. Eta orduan guk erantzuten dugu, eske senotak ez finduz. Eta hori ere beste iragarki bat zen. Eta oso atzera denboran, ez dakit gogoratzen zenuten, olakoa, uste dut Barritas de Merluza, olako zerbait egitu dutenak. Orduan, iragarkia zen, senotak ez finduz. Eta hori esaten dugunean, esan nahi duguna da oso viejunoa garela. Bai, jazta, venga, onartuta, eta nire diafragma super txatxi. Josun Belez Mendizabal, nondik nora gaurko txiribuelta? Ez dakit, Gasteiz inguruan berri onak izan zitezkela ere, jakin dugu azken orduetan, baina ez dakit guztiz onak diren, ozer den? Bueno, bai eta ez, Inigo, ondo aditu duzu, bai, Gasteiz antzokia, berez izen ofiziala dena Izaskun Arrue antzokia, irekitzear omen dago, ala jakinarazi digu prentsak, eta ala erakutsi du bebai Lazarraga elkarteak, jauregi hori, antzoki hori, kudeatzen duen elkarteak. Bai, eren egun izan zen, horre hitzarmena aurrera doala, eta orain arte egozten zioten elkarteari zorra hori, bai ordaindu beharko duela elkarteak, baina prorreatuta edo nola zatika, ez? 5 urtetan ordaindu beharko du zorra hori. Zein zen zorra? 112.000 eurokoa? Bueno, urte bete luzez, itxita egon ondoren, gastatu ez dien euro hoiek dira nolabait bueltatu beharrekoak. Karo, pentsa ezakezu, bale, baina itxita baldin badago, erabat ez da gastatu, baina hortxe ibilia langileak zeren zain, zergatik etzen irekitzen, udalak ez duelako ireki. Beraz, hitzarmen hitzak badakar olako bi aldeen arteko ardura. Orduan, hau da, nik holan azaltzen dut, eta holan da pixkat ere bai sentsazioa, sentsazioa da gazigozoa. Hori, batetik irekiko dela, hori berri ona da, ze hor blokeatuta zegoen, bi aldeen arteko komunikazioa, baina bestetik esaten duzu, udalak nahi izan duenean, nahi dut, berak ez du ireki orain arte, beraz, orain erabaki du, entzutea belarri zabalagoekin, bai Lazarragari eta bai Gasteiz plataforma osatzen duten 100 pertsona hoiei, eta irekitzea erabaki du. Orduan, ez da garaipen bat, ze zorra ordaindu behar da, bai ala bai, baina bada tarteko bide bat. Baina bai, kuriosoa da, ez da, hitzarmen batean antza ardura bi ona denez, baina zuk esaten baduzu, claro, eske udalak orain arte itxita izan badu, zen lan utzi diguzue guri egiten, Lazarragak ere hori, ez, planteatu zakeen. Eta, bihar badago tokian tokiko batzarra, eta, bertan onartuko da, bai? Komunikabideetan ikusi duguna, onartuko da, eta gero ja, sinadura etorriko da, hitzarmen berri baterako. Orduan, hortxe, berria ona da, sortzaileok eta publikoa orokorrean eta gizartea pozik dago,
baina, bueno, nolabait esaten duzu, bale, bueno, zorra jandugu, ezta? Azkenean, bueno, hortxe hor, gazigozoa. Beraz, hori da esan dezakedana, hori ez dela izan garaipen bat, baina bai, bueno, entendimendu batera ailegatu direla, eta zorionez ere bai, espero dugu lehenbailen, hori abian jartzea, ze kultur programazio pilo bat daukagu ataskatuta, eta gogotsu, eta honek ez du esan nahi, Gasteizko udalak, ez duenek programatu behar euskeraz, beste toki batzuetan, ez da dira izan aitzaki. Bai? Epe luzera bada albiste hon bat, ze orain, zorra oso presente daukagun honetan, bai gazigozoa dela, bai, iritsi den hitzarmen hau edo adostasun hau, baino epe luzera Gasteizek edukiko du horrelako leku bat, eta orduan, urte batzuk barru ez, ikusiko dugu 2024ko ekaineko hau albiste hon bezala. Bai, segurenik. Bai, alan ere ikusten dugu, danok atzore bileran izan ginen, eta hori ere pentsatzen genuen. Igual gaurkoz, bueno, hori gazigozoa dela, baina etorriko dira garaio beak, eta jungo da ere mamitzen, ez? Bertan gertatzen den guztia, programazioa, egitasmoa bera. Momentu honetan, ere esan beharra dago, lizentziak abian direla, lizentzia teknikoak baita ostalaritzakoa ere bai. Eta atzo, nire zalantza zenik ez dut ikusi barrutik. Karo, hau duela urtebete luze amaitu zala obretan, eta bai komunikabideak sartu zirela, eta zenbait argazki dauz, baina, bueno, nik ez dut ikusi, eta orduan gure zalantza zen, ea zenolako tokia zegoen eskenatokirako, eta atzo argitu zidaten eskenatokia izango dela montatu daitekena, montatu eta desmontatu beharren arabera. Eta horren arabera ere, hori da, modularra zitzaidan ateratzen bai. Eta horren arabera ere, publiko gehiago edo gutxiago sartu ahal izango da. Orduan, hortxe, baina gogoekin, eta ez dakit, igual agian etorkizunez oso urrun batean, igual bisita gidatuak egin daitezke, naiz eta oraindikan lizitazio batzuk falta, nik gustora ikusiko nuke, eta nik uste dut Gasteizek ere gustora, Gasteizko biztanleek gustora ezagutu nahiko luketela barruan dagoen hori. Open all the doors and let you out into the world. Bueno, Gorka ja prest dago, bai, kulturzastetik jungo geha dio. Oso ondo, Gorka. Eta gero, Gorka, kontatigu bere kotilloan, Gorka hau, antenan kontatzeko modukoa da, edo gu gure artean gordetzekoa da? Gurekin... Ai! Zure baimena ematen badiguzuko, aipatuko dugu. Ez kotilloa bera, baizik eta... Puntua jarri behar dugu, ez da? Kotilloaren aurretik esan duena, eta horretaz ere hitz egin genezake. Aipatuko dugu? Ze polita norbait gustatzea esan du. Hori da. Orduan nik imaginatzen dut Gorka ilusionatuta, norbait ezagutu duelako, eta pertsona hori gustatzen zaiolako, eta Gorkak idatzi du. Ze polita norbait gustatzea, eta egia da, oso sentsazio polita dela, hasierako hori ez, norbait ezagutzen duzunean, eta gustatzen zaizu, eta daukazu horrela ilusio tonto bat bezala, eta ni ados nago hori, polita dela, ez? Norbaitekin errimatzea, ez? Oh! This room won't be open till your brothers or your sisters come. So gather up your jackets. Bueno, ez du esan Gorkak, beraz hortxu utziko dugu, informazioa puntuetan. Goiuriren par gaiztoa edo xelebre hau. Moto bat arrankatzen, no? Ai, nolako azaten, Niri txikitan metrai eta parra egiten nola esaten ziaten. Hori ere bai? Bi. Ni barrura egiten dut, zuek, hori ez da entzuten irratian. Horrela. Nola barrura? Horrela. Arnaz hartzen barrura blade. Bai, bueno, oso gaizki, oso itxusia. Anege barrarena da ederra, beti kontatzu gauza bera, baina eske barre egiten du, bere hortze ederrekin, oso polita. Bueno, nik ez daukate hori beste gauza batzu ditut. Eta, zer, jala ditu naiz.
Ai, ama, jazta. Bueno, pues, Iruditzen aztertzen ari zaretela orain... Goiuriren farra eta gero sarraskia dio indiokerrek. Inparra goiuri? Ez dut egingo, ja. Osea, ni ja, jazta. Egizu soplita dela. Sortu didazue komplexu bat. Eta nik enuen behar komplexu bat. Goizeko 11 bueltan ditugu, Josune, ez dakit beste zerbait txiri bueltatzeko intentzioa zenuen, baina hemen hasi gara, amodio kontuetan eta parre kontuetan eta denboratik gabe utzi zaitu. Bai, ez, orain ez den anteratzen ni naiz, ez dakit gorkari ze pasa zaion, ez badu kontatu nahi, bueno, nian enteratuko, baina nik esango dizu eta amaitzeko minutu batean, zer, bueno, gaurko berri batzuk, bat txartela erabiltzen duguna, bueno, nik ez dut erabiltzen, ze bizikletas noa leku guztietara, orduan, bai behi hartzeko, bai tranbiata, poliziak iragarrei du kontu zibiltzeko ari direla, ez dakit, fraude edo ez dakit zenolako iruzur egiten, horrekin, ez dakit WhatsAppen bidez, zerbait jasotzen dela, eta kontuz klikatuz gero, bueno, diru kontuak izango dira, beraz, kontuz, bar txartelaren inguruan informazio berezia ezoikoa jasotzen baduzu. Por cierto, hemen Gasteizen ja, poliziak udaltzainak hasi dira bikoteka elkarrekin joaten, patrullando, zertan eta bizikletaz, los bizipolis, ja badaude, uda llegatzen denean, ateatzen dira horrela. Hori da, ez dagoen kale, da Gasteiz, bale? Eta gero ze kontatu, bueno, komedialdia gurean dagoela, komedialdia da jaialdi bat umorea dukena helburu eta, bueno, urrian izango den arte, osea, izango bada ere, ja, aste honetan daukagula hemendik Agirre Gomez Korta jauna bere monologo batekin, Vital Fundazioan, eta, bueno, Gasteizen gauza pilo bat dauzela aste honetan, asteburu honetan, baina ja denbora aurrera doa, eta uste dut nire tartea ja, txiri voltatu dala, ez? Josune Belez de Mendizabal Fernandez di Garaialde datorren asteleen erarte, ondo izan, zaindu asko, eta zaindu Gasteiz, Bai, holan egingo dut. Gero arte eta oraintxe gu bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Bai, egunon zuei ere, indarkeria matxistari buruzko albiste batekin hasi behar dugu, hain zuzen ere, Javi de Pedro Realeko futbolarioia Martuteneko espetxean sartu dute, 9 hilabeteko zigorra betetzeko. El Diario Baskok asteazken honetan jakitera eman duenez. Aipatu egunkariak azaldu duenez, astearte honetan atxilotu zuen ertzaintzak jokalarioia Astigarragako sagardotegi batean. Azken boladan parrillero gisa egiten baitzuen lan. Pasai trintxerpen bizi den emakume bati emandako tratu txarrengatik ezarritako kondena baten ondorioz eman dute espetxeratzeko agindua. Era berean, zabaldu da ere, pasaden astelenean, beste emakume batek salaketa jarri zuela De Pedroren aurka besoa apurtu ziola esanez. De Pedrok gainera aurrekariak ditu indarkeria matxistan, izan ere 2018an atxilotu zuten bikotekideari erasotzeagatik eta karguekin aske geratu zen orduan. 2010an bestalde 51 egunez lan komunitarioa egitera zigortu zuten telefono mugikorretik bidalitako mezuen bidez bikotekide ohia mehatxatu eta irantzeagatik. Goazen oso bestelako gai batera, pertsona migrante bat hiltzen da 45 minuturo Kanariar bidea zeharkatzen saiatzean. Caminando Fronteras elkarteak asteazken honetan argitaratu berri dituen datuak dira. Guztira 4.808 migratzaile hil ziren urtarrietik maiatzera Europako lurraldera Kanariar bidetik pateraz edo kaiukoz iritsi nahian. Hau da, ia 32 hildako egunean edo hildako bat 45 minutuan behin zifroien arabera. Nazio Batuen erakundeak aspaldi adierazi zuen Afrikako kostaldetik Kanarietara doazen nabigazio bideak munduko migrazio ibilbiderik hilgarriena direla, baina asteazken honetan aurkeztutako zifrek ez dute aurrekaririk. 5 hilabetetan 2023ko ekitaldi osoak utzitako 6.007 hildakora hurbiltzen ari dira gobernuz kanpoko erakunde horren arabera. Eta trafikoan kamioi gidari bat larri zauritu da gaur goizean A78 errepidean, Kortesen, geldirik zegoen beste kamioi bat, jo ondoren. Esandakoa, seiak aldera gertatu da, edo pizkat lentxeago, Ebroko autobiako 116 kilometroan, Nafarroako Kortesen hain zuzen ere, eta Tuterako norantzan errei bat moztuta geratu da. Zauritutako kamioi gidaria Zaragozako 37 urteko gizon bat izan da, eta foru poliziak adierazi duenez, Tuterako ospitalera eraman dute. Errei bat itxi dute beraz noranzkorretan, eta foralek trafikoa kudeatu behar izan dute. Ambulantzia zein suhiltzaileen laguntza ere beharrezkoa izan da. Eta di Jaizkibel inguruan ere, Punk Speak Jaizkibel Wheels and
Waves probak trafikoari eragin diezaioketak. Gainerakoan, lasai daude errepideak. Goazen eguraldiarekin, Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Azken honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi kaskar xamarrarekin jarraituko dugu. Goizean hodeiak ugariak izango dira lurralde osoan eta berriz ere euriterako joera izango du eguraldiak. Zaparradak gehien bat kantauri isurialdean botako ditu eta gainera une batzuetan mardul xamar botako du, bereziki kostaldetik gertu eta ipar Euskal Herrian. Ego isurialdera ere zertxoet pasako da euri pixka bat, baina oso gutxi eta Araba eta Nafarroa hegoaldean ateri eutsiko dio. Arratsaldean oraindik ere kantauri isurialdean zaparrada giroak jarrepena izango du eta puntualki zaparrada mardul xamarrak botako ditu. Gauean hori bai atertzera egingo du eta ostarteak irikiko dira. Arratsalde partean ego isurialdean aldiz, giro lasaiagoa izango da eta ostarte batzuk ere zabalduko zaizkigu. Haizeak iparraldetik joko du, tarteka bizi xamar, temperatura minimoak zertxoet baina behera egingo dute, maksimoak antzeko kokatuko zaizkigu, minimoak 9 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak kantauri isurialdean 16 eta 19 gradu bitartean eta ego isurian 16 eta 23 gradu bitartean, gaurkoan temperatura freskoenak kantauri isurialdearen barnealdean eta Araba erdialdean neurtuko direlarik eta altuenak aldiz herriberan. Besterik ez, 12etan itzuliko gara azken orduko informazioarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko itxaso Leon, gu bagoaz aurrera eta orain bai, giro musikal eta giro akustikoan murgiltzeko asmotan, dagoeneko prest dugulako gurekin, esan ezin elkarrezketa akustikoan. Melundua zurea zela da, egiaren erdia. Baina bestek zapaltzen dutela da, egiaren beste erdia. Ezakit nor zaren, baina esango dut egia. Ezin esan, askotan hitz bat edo hitz sorta bat babesgune izan ez daitekenik. Oraindik ere, ulertzeko zaila zaigun errealitatearen ezikusiak kolpatzen gaituenean, ze garrantzitsua den, bada sortzen dugun teilatupe hori. Ezin esan, teilatupe horretatik bestaldeari gure aldetik eragitea erraza denik, baina komeni da gure eran kantu bat izan daitekeen enegarren zubi hori eraikitzea. Naiz eta hau eraiztean belundua sortu eta honek min eman. Hala denean, hobe aurrera segi. Urteak pasa eta gero atzera begira, besterik ez bada ere, gure min eta pozen kronologiari arro begiratzeko. Zirrara triste horri heldu behar diogu gaur. Bigarren kafetik, gure bihotzetik, baina batez ere altzagaratitik. Esan ezin proiektuaren buru eta bihotz den Janire Arantzabe baitugu gurean. Iaz, azaroan, okerraz banago, kaleratu zuen erretratu bat lanaren inguruan aritzeko etorri dagoena eta guk erretrato txiki bat aterako dugu edo saiatuko gara bintzat. Ongi etorri Janire etxera eta eskerrik asko gonbita onartzegatik. Egunon, placer bat niretzako minutia, eskerrik asko zuei. Bi bazu. Erretratu bat, bigarren lanak sakon jarriko nez gaur hasieratik, ez dut itxoingo. Bigarren lan honek, Janire zenbat du txuri beltzean egiten den arkatzetik, eta zenbat du koloreko margotik. Esango nuke bietatik daukala asko. Uste dut izan dela disko bat, zakit igual serioago hasi baino lehen, edo koizpenean hasi baino lehen ere, bide luze bat eraman dona, eta denbora asko pasaret kantu hauekin ezakit nola baite igual taldekideekin partekatu baino lehen ere, eta esango nuke badala lan serioago bat ere, eta hartu degula ere denbora gehiago gero ere. Behin kantuak igual oinarriak egon, eta gero estudioera sartu baino lehen ere uste dut ordu asko, eta hori txuri beltzen zegoen horri kolorea ematen ere denbora asko pasa egula, eta uste dut nabaritzen dela ere, kasoia ez dela 16-17 urterekin Janire inozentzia hortatik egin zituen kantu haiek, baizik, eta badirela buelta gaio dituzten kantuak. Askotan ere, txuri beltz hori edo zirriborra nioen, intimoagoa den leku horretan ez, zirriborratzen da normalean kantu bat, baina aipatu duzun bezala ere, diskonetan nabari dira gerora
gehitu eta ez dakit paisaia bete duten kolore horiek. Eta zure buruan erretratatzen zabiltza denbora guztian sorkutzan, impresio hori daukazu edo zure burua eta bizipenez gain inguruari erretratua atera nahi zenion musika hori baliatuz, inguruareku gara, adakit galdera zaila dela, baina zenbat du ere autoerretratutik edo inguruan duzunari atera nahi diozun erretratu horretak. Diskoa atera eta nik beti esaten nun edo ezberdintzen nun lehenengo diskoarekin alderatuz baneukala sentsazioa igual ez zeukala inbeste nitik edo nire autobiografiatik disko honek eta gehiago jarri nintzela kanpora begira. Eta orain kasi, denbora pasadala eta hile batzuk pasadiala, esango nuke badala bereziki kontzientek igual ingurura begira jarri izanaren emaitza disko hau, baina denbora pasala gero eta sensazio gehiago daukatela baita ere ingurura jartzi horretan neretikan uste baino gehiago daukala honek ere. Eta askotan kanpora begiratzean ere, gure etxeetan eta gure barruan gertatzen dian gauza asko ere kanpoan ikusten ditugula edo alderantziz kanpoan gertatzen dian gauza asko ere gure etxera eramaten ditugula eta gure barruan horrek ere badaukala alako pixo handi bat eta mugitzen dela ere hor barruan eta usteet nik hasieran uste baino gehiago daukala honek ere nire autobiografiatik. Askotan ere, eta hemengo gonbidatuen hartan ere asko aipatu dugun ideia dela, iruditzen zait eta interesgarria, albumak edo diskoak ere izaten dira momentu konkretu edo hilabete konkretu batzuetan bizitako horren, ez dakite, kronologia txiki bat, argazki bat, erretratu bat, gaur inoiz baino gehiago. Zuk argi zenuen bigarren lan honetan prozesu honen gailurrak album bat izan bartzuela, eta albuma dio danean alako kontzeptu hitza ez du, inoiz maite, baina argi zenuen alako zerbait behar zenuela, 9, 8, 10, ez dakitzen bat abesti izaten dituen ohiko album batek, baina behartzuela izan kolekzio bat, hilabete batzuen bizipen horien ondorio sortutako kantuena, edo pixkanaka ontzen joan zen ideia bat izan zen, bigarren lan hau nola diseinatu zenuen zure buruan? Bai esan, hasieran neukan idea garbirik, eta beti kontatzen dut, kantuak egiten jo nintzala, eta justu erretratu bat diskoari izena ematen dion kantua, nahiko tartean sortu nun, bosgarren kantaula esango nuke, de hecho. Eta kantu hori bukatu nun, eta hori, kantua rebisatzen entzuten eta hola, konturatu nintzen, ordura arte egiten nebilena, bazala nolabait, nire inguruan gertatzen zen horri, erretratu bat egitearen saiakera gordetzen zala horatzean, ez da pixkat hor konturatu nintzen, igual hemen badago zerbait. Egia da, momentu hartan ere enula guztiz zehaztu, baina nik ustet, behin pixkat hori buruan dezula ere hortikan nahi gabere kasi tira egiten dezula, eta bai ez neukala ez dara superargi zenbat kantu izango zian hori ez, eta utxinion baitari denborari bere lana egin zezan, eta de hecho hasieran nire buruan 9 kanta zeuden, baino belundu bat kanta horre bukaeraldean azaluzan nahiko modu zakit, oso magikoan niretzako, eta hori izan dizuten, asko markatu zon, erretratu bat kantu horren sorrerak nolabait diskonen bidea. Fascinanta irutzen zait, eta beti diote, ze enfoke ezberdinak ditugun, eta prozesu pertsonal hauek ze modu ezberdinan bizi izaten diren, sorkuntza musikan batez ere, eta nola batzutan eukitzazkezu 12 abesti buruan, eta oraindik zerri helduko diozun argi ez eduki, abesti batek ja sordezake alako ari logiko bat, eta horri helduta segi, eta benetan, fascinante da, bakoitzak nola bizi dugun musika gintzautan abestiak sortzearen prozesu hori. Aipatu duzu lehenagoko barkatu diskoari begira, zegoela zuretik edo nitik hainbeste ezaritzeko hasierako asmori, baina gero beste bilakaera bat eduki du, baina aurreko diskotik ze ikasketa atera dituzu zenituen galdetu nahi nizun. Hau da, zegoen pauso hau alagin behar dut berriz, hemendik aldendu nahi dut, izan daiteke hitzetan, produkzioan, instrumentazioan, lehengo mugarri horretatik bigarrenerako jauzian, bazenuen argi zer egin zerez? Nuke esango. Bai haukatzen sensazioa denborarekin eta urteak pasala ere nik ere eskuratu ditu dela beste ezagutza batzuk musikalki ere, eta kasi nahi gabe ere horiek kantuetan islatzen jo naizela. Baina ez hain beste igual modu pentsatu baten egin detelako hau, eta bai igual, esango nuke saiatzen naizela, eta banaizela pertsona bat asko sortzen duna intuiziotik eta visceralidade batetik. Eta asko kostatzen zaitela hortikan kanpo sortzea, eta igual, ez naizela igual, edo naiz konsideratzen mintzat oso musikari teknikoa, eta
Eta atzon igual esatet, igual gauza ezberdinak egiteko ezagutu, saiatu bat igual beste ate batzuk irekitzen, beste modu batzuk planteatzen, baina kostatzen zait. Eta gero behar dut egia esan kantu bat bukatzerakoan gitarra hartu hau txartu eta egiten dezun horrekin ere kantua horre egotea. Baina esango nuke, bigarren disko hau modu kontzienteago batean eraiki detela, baina asko daukala oraindikan ere inozentzia hortatik eta intuiziotik sentitzen datelako horri jarraitu behar diotela kantuak egiterakoan. Orduan, esango nuke lehenengo diskoak akaso erakutsi ditela pausa gehiagorekin gauzak egiten, eta bideak ere igual eskatu didalako ere, edo neroni sinisten ju naizelako hemen egon nahi detela. Zegoen lehenengoan astentzianean, beti ere da pixkat, ez probatzeagatik, baina bai, niri gaina sorpresa zetorri zitzaiten musikaren bidean lehenengo pausoak emate hori, eta bai, esango nuke igual pausa gehiagorekin hartu dituela gauzak, baina inozentzia hori eta intuizioari jarraituz sortze hori hor dagoela oraindik. Zaila izan da, guda txiki hori aipatu dezune bistedalidade hortatik jaiotzen den horri arrazionaltasunaren murrua ez jartzea, ez? Nik ere bizi izan dute, eta ostras, zaila da, eta gainera zuk esan dezun bezala denborarekin ikasi ala, ez? Barruko ahots horri, ez dakit, jaiotzen utzi eta arrazionaltasun hori ez jartzea, ez dakit. Bai, gero elkarrizketetara etortzen zara eta azaldu egin behar duzu arrazionalitaterik ez duen zerbait, ez? Eta guk galdetuko dizugu azaltzeko eta zuk esango zu eske erraietatik atera zait. Eta askotan ere, hemen aipatu izan dugu, gaur ere gaina erabiliko dute simil hori, zirriborro, noizbait jaiotzen den zirriborro hori izaten dela askotan, ez dakite puruena edo, eta gero horri jantzi ostean aldentzen dela batzutan ere zirriborrotatik, eta horre, sortzaileak badu ere batzutan kontraesan hori ez, baina, ederra diskoan ere bildu dituzune elementuak eta kapak, eta hemen hitz ofiziala dugun alderdi sonikoari heldu nahi nion orain, nola ez? Zenik imaginatzen zaitut etxean, aipatu duzun bezala zirriborro horiek sortzen, eta mugarri horiek erretratu bat abestia egin zenuen bezala sentitu zenuen mugarri horiek sentitzen, baina hartuko zenuen ere, eta biztan da, abesti hauek jantzteko erabakia, lagunez inguratuta, prozesu horren inguruan gehiago ezagutu nahiko nuke, naiz pixkat badaki da, baina hemen entzuleak ere ezagutu behar du, eta konta idazu pixkat, prozesu hori nola izan den, zirriborroari kolorea jantzaren prozesua? Bai, egia da, denbora asko pasa genula estudiora sartu baino, lehen nik egia da etxean ikasi edela denborakin maketatxoak egiten, eta igual gehien kontrolatzen dituden gauzetatik aparte, diela gitarrakotzea eta abestearena. Hortaz apartere, azkeneko urtetan, saiatu naizela aldeten egin, oinarrizko maketak edo sortzen eta hortikan kanpo, ezakit, sinte batzuk grabatzen, o medibidez o bajuak, o bateri ritmoak, o lokesea. Eta nik gehienetan esango nuke, abestietan beti oinarrizko idea batzuk sartu izan ditu dala ritmikoki, sintei dagokionez, o bajuari dagokionez. Eta bai berziki ere, atrebitu naizela, kantu hauetako batzutan, sampleen mobidekin jolasten, horren adibide garbia da oraindikeko arpegiadorea. Eta idea oso, baina saiatu naizela igual gauza berriak ere, eta nire gandik igual hainbeste esperotian instrumentuak sartzen ja idea batzuk egiteko kantuetan, baina igual esango nuke oso oinarrizkoak izan diala, ez diala izan igual kantuari aurrera begira leku asko kendu altzioten elementuak, eta behin oinarrizko ideia eukita, jo naizela partekatzen, eta jongeala lokalean asko lantzen, parean daukat baina inigo, eta hori estudiora grabatzera joan baino lehen lan handia ondala, eta ordu asko egon diala ensaioko gelatxo hortan, eta poliki kapak gehitzen jongeala taldean. Zabarroen, inigo isilik zegoela, eta... Tabai asko izan ditugu, Oiuri eta biok, ea zertzen hobea, ni entrevistatzaile paperean egotea, ni entrevistatuaren lekuan egotea, politia zela nik ere entrevistatzea, eta iritsi da entrevistau, hainbeste denbora itxeron dugun momentu, eta ni nago erabat jokozkanpo. Nago, bai,
jokoz kanpona gorduan, segi zuek, ez dakit oso ondo, nau bat ere kokatuta. Bueno, nik baliatuko dut hau, lehen aldiz primizian zuri galdera bat zuzenean egiteko. Ez, baina orantxe, eta zuk inigo, ze guai hau, ez, seriotasun apur bat. Zuk inigo adibidez nola bizi izan duzu, kanpo begiradatik, naiz barne begirada ere baden hemen, familia txikia osatzen dugu denok, baina nola bizi izan duzu prozesu hori Janirekin lanean. Berak aipatu eta kuriosoa egin zai gainera, nigandik espero ez ziren instrumentoak. Bada titular handi xamar bat, disko bat egin ostan, bigarren hori, ze espero zen Janiren gandik eta zer gehitu nahi izan diezuek taldekide bezala? Nik askotan pentsatzen dut Gartxotek galderak egiten dituenean hor parean pentsatzen dut, bota dio, oain galdera, nola erantzun, nola laburtu, ez? Galdera oso zabala da. Eta prozesu oso luze izan da. Nik uste aurreko diskoaren osteko, pandemia osteko, ez dola batean, zuzenean jotzen hasteko garai iritsi zen hartan, iritsi nintzala ni bintzat taldera, orduan Harri eta Jerai gitarran zeuden, lokalean elkartu ginen, eta hasi ginen, ez pixka bat nola jantzi, momentu hartan ere eztabaida bagenuen, bajista bai, ez, zer egin, nik bajoa joko nuen edo teklak, eta azkenean, eta momentuz, bajoa eta tekla jotzen ari naiz, ez, orduan, nik uste prozesuan denetari gertatu dela, bajo elektrikoarekin lokalera joan eta formato pixkat rockeroagoan osatu ditugun kantuak, igual Janireren eskutatik pixkat virginiago jaso genituen ideia batzuk, beste batzutan berak aipatu den bezala ez ja maketak, bazituen intentzio ritmikoak, bazituen intentzio estetikoak, orduan gertatu da denetarik eta egia esan nik eta egitoz ondo kronologikoki abantolatzen, ze badakit gero gauza batzuk estudioan gertatu zirela, abesti batzuk estudiora oso lotutara man genituen, beste batzuk desente lausoago, prozesu oso luze izan da, eta oso politiare bai, baina egia esan, nuke jakingo esaten, noiz eta nola joan diren gauza gertatzen, ze, ez dakit, prozesu oso bat izan da, eta prozesu hori bai, luzea izan da. Nik sentsazioa daukate erretratu bat asinela sortzen duela denbora asko, eta sentsazioa daukat oraindik erretratu da norai sortzen ari garela, ez? Zuzenekoetan disko hau defenditzeko erronka ere, majoa izan da, eta zuzenekoetan ere gustora egoteak ere erronka suposatu du, eta hor gabiltza, beraz, ez dakit. Eta oraindik diskoa, naiz eta masterra aspaldi itxita dagoen, pixka bizirik dago. Sentsazio hori daukat. Ea, ondo erantzun aldu hemen Bai, uste ez dala egon formula garbi bat kantu batzuetan bai aipatu dula estudiora ja oso lotuta juntziala, eta igual esango nuke diala, de hecho, zuzenekoetan ja incluso jotzen genitun kantuak zuzenekoetan ere bide bat egin zutelako eta gure buruan bagenitulako igual bastante argi, baina besteetako batzuk igual maketa serio xogoak edo landuagoak genitun ja, eta bai juntzian igual lotu xamar estudiora, eta beste batzuekin, nahi izan genuen igual ikusi ere ze eskatzen zigun, eta ze gertatzen zen da ze estudioan, ze... Hau kasu esango nuke ez. Bai. Arrazoiak honezkiero, aztu dituzu, txabilduma honek, gogorarazi dizu. Eta kaso honek ere sortzen du sentsazioa diskoa badela estudio aurreko eta estudio bitarteko diskoa, nolabait gure bizitzetan bi momentu bezala daudela, ez? Zuzenean jotzen ari ginen eta jazten joan ginen kantu horiek eta ondoren egin genituenak. Eta uste dut oraindik hori ere badagoela hor. Temporalidadean batzuk denbora asko daramatela gurekin, zurekin gehiago oraindik ez Janire, baina beste batzuk pixkat beranduago heldu zirela eta pixkat berriagoak direla nolabait gure bizitzetan, ez? Bai, nik uste batzuk naturalago ditugula ja gure buruetan, eta denbora gehiago daramatela gurekin, eta akaso beranduago iritsi zirenekin bai euki degula tarte hori, igual jotzen ez ginelakoari ere, eta beste tarte batzuk genitulako, bide berriak topatzeko, soinu berriekin ausartzeko, eta akaso gehiago pentsatzeko ere, ez igual hain ez hain bizeralidadetik, eta akaso, bai, arrazionalismoetik gehiago. Horre, esperimentazioaz ari zaretara ausartzeko aditza erabili berri duzu. Horre, askotan ukidoan galdera bat ere, eta oraintxe ondo datorkit. Sentitzen da batzutan produkzio lanean zabiltzatela pixkat gaur egungo soinu hoiekiko autopresio moduko bat. Ez dakit ulertzen zaidan, batzutan gauzak oso naturalki ateratzen dira, baina bestetan denok begiratzen diogu ere inguruan, sonikoki ari naiz,
ez dakit moda ez dut esan nahi, baina, bueno, bai, bogan dauden soinu batzuk, ez dakit, hor sentitu duzue, kontsumitzen duzuen eta inguruan dauden soinu hoiekiko ausardia horren baitan autopresio bat, hau probatu behar da, honek horrela izan behar du, edo dena izan da ere experimentala baina askea. Ja nire. Nik presioa ez dut sentitu inoiz. Osa, bai oso kontziente naiz gaur egun igual zer dagoen bogan. Baina esango nuke gero konposaterako garaian ni nire premisetako bat badala oso eroso sentitu behar naizela kantu horrekin. Eta niri oso arrotza egiten zaite, gorputzak edo eskatzen ez didan zerbait abeste hori, eta hor nire burua ez topatzea eta kantu hori nire egitea batean. Eta esango nuke, bazkenen nik ere musika denetik entzuten dut, eta referentzia musikalen abanikoan ere esango nuke oso zabala dela, edo ala sentitzen dut. Eta badaude akaso, sonoridade berri batzuk eta hortikan bai edan degula, baina ez nuke esango denik edo aldaketa izugarri bat dagoenik. Ez. Eta gero, ia da bogan dagoen zait universo soniko hori bera ere, ez dela bat ere berria. Eso. Nik hau askotan, hainbeste urte ez dauzkat, baina janire baino batzuk gehiago bai, eta askotan aseganen hitz egiten sintetaz eta konturatzen ez, nik sonido hauek garai batean igual erabili ditut beste proiekturen batean edo antzeko zerbait, eta pixkat hor geratu ziren, eta orain pixkat berriz ere erabiltzen dira, arpegiadore aipatu du lehen janirek, hori, janireren ekarpena izan zen. Baina ni arpegiadorerekin duela 15 urte igual ibiltzen nintzen, baina oso gutxi erabili dira gure musikan, ez? Pentsa, oraindik jende askorentzat arpegiadoreren erreferentzia La Oreja de Van Gogh da. Akaso Euskal Herrian igual asko erabili zutelako, Olaintzi artek erabili ditu arpegiadoreak bere diskoan, eta horrek bapatean ekarri du gorkotasun bat, esan ezinek erabili du, eta bapatean arpegiadore hor dago. Berria, ez dakit, mug bajo horiek ez, oraintxe bada espadan entzun ditugun horiek, larogiko hamarkadatik daude, eta talde pilotek erabili dituzte esparru askotan, beraz, ez, nik uste izan dara, nire kasuan behintzat, janirek noruntz eta pixkat aruntz. Abesti hau pixkat sintetikoago, pixkat elektronikoago ikusten dugu, guazen aruntzaz, eta horregon da lan bat, bai pluginetan eta bai sinteetan soniduak bilatzeko, ez azkenean munduri hain da zabala askotan hitz egin dugu, hartzen ez dela teklatu da, hau etxe gustatzen, eta bapatean eozin programatan bilatzen zera, eta hau gustatzen zaigu, ez? Edo konfiguratzen sonidoak, eta bai, nik bintzat ez presio hori sentitu, igual janirek hartu dituelako erabaki makroagoak edo, ez? Eta gero, bajoarekin zingo dugu, sonidoa gustatzen zaigu, edo beste hau, edo horrelako gauza. Esaten nuen ere, presio hitza igual, handiegia da, baina ulertu diazu, ez? Gehiago zen, askotan gaur egun badagoelako joera bat, orokortzen ari naiz, baina musikak izan behar duelako maxi bezala, ez? Sonikoki eta ez mini, esango dute maxiren kontrako ezakit hori den, baina bai, haunditasun sonik hori ere badagoelako modan pixka bat, ez dena ez dakit nola azaldu ze adjetibo erabili, baina ulertzen didazue intimotasun soniko puntu horrek ez dakit bigarren mailarako atzerapen bat jasan izan balu bezala azken urtetan demokratizatu den eta aspalditik erabiltzen diren medioiek, baina orain badagolako espektakularidade soniko horren aldeko joera bat, noski badaudela oraindik ere ni alde hortatik adiez uarte txikiak poza handia eman zidan diskoa zuzenean oso egiazko defenditu genezakela ikusteak. Akaso niretzat baderako pixkat igual garrantzitsua ez, laukote bagara, eta laukote horrek diskoa defenditzen dugu, esango nuke 42 konpas sekuentziatuta, ez gehiago, hor arpegiador hori sartzen dugu, eskuak etziaten ematen ja bajo eta sintekin gehiagorako ez, eta bombo elektrikoren badago, bat ez dugulako jarri bidean, baina bai, diskoa ulertzen dut maximal xamarra izan daitekeela, oza, produkzio pixkat baduen disko bat badela, baina era berean, diskoa zuzenean ere bere horretan 4 pertsonek defendatzen dugu, ez da, guain beste maximalismo, hori gertatzen denerako, ez, eta gero gustatzen zaita asko da, akustikora ekartzen dugunen ere, ikustea biobakarrik askotan moldatzen dugula, ez, abestiak indar hori mantentzeko, eta beraz, ni justo hortik galdetzen nuen, niri entzule bezala ez aitala iruditu, ondo ulertu, justo kontrakoa, horregatik nion, prozesuan ere gutxirekin ez dut esango, baina gutxirekin
asko lortze hori ere bada autu bat, eta kanpoko etengabeko input horiek dauzkagu, eta entzuten dugun guzti su artifizial asko ere daude, denbora guztian, kritikatu gabe, zilegi dira, baina zaila izaten dela norberaren bide sonikoan, ez dakit, barneari entzutea, lehen esaten zenuen bezala, eta pauso txiki eta ausartak egitea, baina aldendu gabe planteamendu horretatik. Horremen galdera bat duen, atzo okeraz nago musika bulegoak ateratzen duen urtekarian egiten zuten galdera bat artista askori, eta zen pixkat kantautorearen figuraren inguruan. Eta kuriosia galdetu nahi zuen, orain gainera Inigok esan duen gitarrarekin soilik, eta lehen aipatu duzu, zirriborroak funtzionatu behar du gitarrarekin, baina zuia nire talde dinamikaz aparte, individuo bezala, sentitzen zara kantautorearen figura horrekin identifikatuta, hau da, gitarra eta hotxaz soilik espresatu nahi duen norbait zara, edo esango zenuke hortaz aparte produkzio aldetik lehen pausoak eman eta ez dakit musikaren aldaera guztiak ez dakit nola esan investigatu nahi dituen ez dakit musikari bat bezala. Nik adibidez beti sentitu dut nahi saiatu naizen produkzioan eta egiten funtxean naizela gitarra hartu edo zerbait hartu eta esan nahi duen pertsona bat ez, baina ezagutu ditut beste perfil askore bai eta zuk nun kokatuko zenuke zure burua. Kantautore hitza bakite eskaxamarra, baina ulertu diazu ez da. Bai, nik esango nuke niretzako ere naturalena eta egiazkoena eta zintzuen sentitzen naizen modua gitarra eta hotxera dela, eta kostatzen zaitela hortikan kanpo konposatzean naiz eta saiatu naizen, eta naiz eta ez deten inoiz deskartatu eta gustatzen zaiten saltxeatzea. Esango nuke, ontan astearen arrazoia hor eroso ikustea izan zala, eta sentitzen dela oraindik oso eroso sentitzen, eta oso ni sentitzen hor nagoen bitartean, eta ez dituela inungo komplejorik sortzen, egia esan. Kantautore, ezakit, ni ere uste bastante nagola zurekin, eta naiz eta saiatu naizen, erosoen beti ere hor ikusten naizela, eta esango nuke ez diotela ez dari, horri uku egin nahi, naiz eta bideak beti hor daben irikita, esango nuke naizela bastante kantautore. Oso, a ber, hemen denbora, beti hemen jute zaigula, ez dakite kantu bat jotzeko asmoa daukazuen, duzun, bi, ez dakit lehenengo kantua eskatzeko moduan gauden, edo bukaera erakutziko dugun, nola ikusten duzu? Nik jarraitzen dut dualidade honetan, normalen nik eskatzen dut kantua, baina jotzera joan dudala ere badakit, beraz zuek eskatu. Zuek esan. Eskatu ingo dugu. Bai, ez dago juri, bai, eskatuko dugu, zer jotzeko asmoa daukazuen, lehen kantu bisa? Zein da joko duen lehenengoa gai, Janire? Zaila joko dugu. Zaila, osondo. Zer urturi da niñego, Kixalau. Bai, Kixalau. Kixalau. Ez da, baina empatizatzen duzuen ere posizioarekin, nago, bi terrenotan batera, torren nago, como, batzutan hartzen dut puntua, baina batean ikusten naiz berriro beste puntu hartu behar dudala, eta arraro da, Empatizatzen dut, baina... Dena ondo, baina arraroa da. Nola familian gauden, nahi zaitut, deserosoago sentiarazi. Janireri kontatzen dio denan berez, ni lotxatia naizela, deskojonatu itea. Esango nuke, duela urte dola, ezagutzen dugula elkar. Lehenengo aldia dela lotxatuta ikusi dutena. Bai, lehenengo aldiz, Gehiagotan lotxatzen, nahiz. Beti izaten dut dauzkadala erramintak harreman sozialetan eta moldatzeko erraminta horiek garatu ditu dela. Baina ni izatez uste dut lotxatia naizela. Nire bai. Euskal Herriak ez du sinisten, ino basaten ari den hori, baina, gaur lotxatuta dago. Baina, bueno, polita da. Egia esan, ez da bai dagoetan, orain entzungo dugu abestia, baina pixka bat estu inguruan jartzagatik, egia da itzein genuela Inigo elkarrizketatuen mailan, elkarrizketatzailearenean, eta nik argodiatzen nuen polita zela Inigok proiektua barrutik ezagututa, berak ere galderak egin ahal izatea, ze hori ez du beste kazetari batek egingo. Ez dagoelako proiektuaren barruan. Baina lotxatu egin zaigu, eta ez du hitz egin nahi. Hoko aldugu, ze. Goazen ba, gure egune akustikora.
beti egin nahi izan dut hau, eta gaurko eguna handia hortxe ditugu Janire eta Inigo prest, gure elkarrizketa akustikoen estenatoki buskan, beraz nahi duzuenean. Ulertzeko eskatu nizun, tanik oraindik ez eta zer ulertu. Baina iritsiko da bihurgune bat, amildegi honen erdian. Iragarpenak sarri ez dira nahikoa ekaitza saihesteko. Saia aurkituta hasteko, saia aurkituta hasteko. Timatuaren hemen ez dago, zuretzat ezer, zuretzat ezer. Parean milate aukerak bezain beste, antxietate utzi joaten. Utzi joaten, utzi joaten, iragarpenak sarri ez dira nahikoa ekaitza saihesteko. Saia aurkituta hasteko, saia aurkituta hasteko, saia aurkituta hasteko. Saia aurkituta hasteko. Lara lara lara, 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 lara lara lara. Espektakulo, Espektakulo, Goiuri. Lotxa guztia galduta dagoeneko. Bai, ederra. Zer dan ona izatea, jo, Inigo. Bueno, bueltan ditugu. Zegoixoa, mesedez. Ze xalaus. Ez, xalaus ez, berez. Gure barne broma badaukagu, behin gure taldekide harri iraetak, bateria jolea den harri iraetak. Kontatuzuk, Janire zezuan zinean eta ni ez. Movida, eukenula katapultaren baitan alako formakuntza bat eszenografiari buruz, eta ezakit zer. Eta, angina proiektu bakoitzari eskatu ziguten, esplikatzeko pixkat, gure proiektuan edo zaintzaute genuen eszenografia, zenbadutara, ezakit zer. Hau esate genuen, gehiagire, setlista bai prestatzen dezula, arropa igual noizuenka komentatzen dezula ze jantzita movida bedenak, baina, harrik esan zon, igual ez genuela inbeste zaintzen, baino,
oso ondo eramaten gehala elkarrekin, gehala unos potxolos, kanpotik nabaritzen dela, eta horrek asko alio duela, eta denak, parraz ez ginean potxoloaren, kontzeptuaren gatik. Bai, kontzeptuaren gatik. Bai, ez unos potxolos, egia da. Bibarri. Horarri, bai. Goiuri hemen badukate beste galdera. Entrevistarekin ze jarraitu beharko duzu. Baina Barkatu. ez dakite zuri Ez, egin? hitza ez dute izudan eman behar. Sarraski egin dezakegu. Sarraski egin hitzak mamitzeko pixkat. Gaino, jarri jozu zure burari, sarraskia. Sarraskia. Zan. Baina etzazuin, Janideri azaltzearena zer den sarraskia. Ez, Janirek badaki zer den sarraskia. Horregatik, pasatzen dut. Hombre, horrezko matrikularekin. Bai. Baina agian entzulek ez dakit eta horren berriro azalduko dut. Eta sarraskia da, hartzen ditugula hitzak eta hartzen ditugula esaldiak eta letrazatiak eta horren inguruko galderak egiten ditugula. Janirek esan du gainditu zuela sarraskia azkeneko zemen egon zenean eta egia da aurreko lana aurkeztera ere etorri zelako eta egun hartan esan zigun beldurretatik eraikitako proiektua zela. Lehen lanura. Beldurretatik eraikitako proiektua oso kontzeptu interesgarri ditu zitzaigun eta disko hau entzutean, erretratu bat entzutean, lehenengo kantan entzuten dugu parean 1000 ate aukerak bezain beste antxietate. Eta gero bada ezpada kantuan, beste kontzeptu bat, buruak asko pixatzen du. Eta bietan, mezua horrela ulertu nahi duen arantzat behintzat nahiko antzekoa, ez? Buruak pixatzen duela, motxilak, antxietatea, osasun mentala, mezu hauek, Janire esan duzu autobiografikotik asko zuk uste baino gehiago zuela diskoak, honetan identifikatuta ikusten duzu zure burua, pixatzen du buruak. Asko pixatzen du, bai. Eta eske, karo, ni musikan hastearen arrazoia da oso gaizkin egola eta nolabait izan zala alako salamendu txalupa bat musika. Eta usteet hori beti hor egongo dala, ez? Egun zorionez, emezte urte, baina urte batzu pasa diraia, eta gaioz nagoela momentu horretan bezala, baina esango nuke gauzak ere gertatzen doa zela, bizitza ere gure parean doala gauza honekin eta gauza txarrekin. Eta asko kostatzen zaitela musika egitea, ez dut esango beti gaizki egon behar detenik, baina bai, momentu komplikatuei asko eusten dietela, uste dut momentu komplikatu hori nola baita eutxu behar diegula modu batera bestera, eta nire kasuan musikak asko laguntzen ditela, eta aurrera egiten laguntzen digun hori uste dut erabili behar diegula, eta baina musikak aparte, uste dut, la oso gauza politia besteekin ere partekatzen dezulako, eta besteei ere akaso laguntzen dielako. Eta izango nuke, izango nahi zera beti pertsona bat, zaurietatik abestuko duena, eta gustatzen zaitu hori ere. Norden esaidazu, nizu haiek edo akaso gu. Besterik ez abestian agertzen da kontzeptu bat asko gustatzen zaidana, eta da ustez galdutako trenak zenbatzen. Eta etorri zait burura Gloria Fuertes, Fuertesen poema bat, honela diola. Esan zidaten, edo gurdira igotzen zara, edo gurdiari bultza egin beharko diozu. Ez nintzen igo, ez da bultza egin ere. Bide bazterrean jesarri nintzen, eta nire inguruan, behartzuen garaian, mitxoletak sortu ziren. Eta kontzeptu horretaz hitz egin nahi nuke zurekin trena pasatzen usteaz, edo trena hartzeaz, edo trena hartzera behartuta sentitzeaz, ustez galdutako trenak, sentitzen duzu presio bat musikari gaztea, oso gaztea, industriako beste musikari asko bezala hartu behar direla aukera guztiak etortzen direnak, ze industria hau bada horrela volatila, edo agian ez duzu sentitzen kontzeptu horretaz hitz egin nahiko nuke zurekin. Esango nuke kanta idatzi nunean, etzala izan hainbeste musika munduan aritzeak kartezaken presioagatik, baizik eta gehiago zala orokorren bizitzan askotan, gauzak badagolalako zerbait esaten dutena hori, borrokatzen badezu lortuko duzu, eta gauza hauek, eta nik ez detela bat ere sinisten horretan. Esan nahi dut, segurazki lana eginda gauzak erasago etor daitezke, edo ez, eta askotan uste dut gertatzen zaigunaren zati oso txiki bat dagoela askotan gure esku,
eta askotan gauzak iristen ez dianean, badaukagula alako joera bat, frustraziora jotzeko, gure buruak asko matxakatzeko, eta uste eta askotan eman bar jogula, pake pixkat ere gure buruari, eta pixkatzen hori ez, askotan ze punturaino dagon gure esku gertatzen zaigun hori, eta askotan gure buruari lasaitasun hori eskaintzeko, eta hori bizitzan askotan hori. Askotan gertatzen dira gauzak leku batean, momentu konkretu batean egoteagatik edo ez egoteagatik, eta askotan besterik ez dela ez. Eta uste kanta hori idazteak nire buruari asko lasaitzen dula. Hemen badago beste kanta bat, belundu bat oso berezia dena, bertan diozu kontuz kanta batek bizia aldatu badizu gaur, eta diskoa dugunok irakur dezakegu, bizitza aldatu zidan Lain taldearen irudiak kantuaren hitzak direla. Guk agian historia ezagutzen dugu, baina agian entzulek ez eta jakin nahiko nuke nondik nora kantu hau noiz erabakitzen duzun Lain taldeari omenalditxo bat egin nahi diozula, edo ez zen omenaldia baizik eta benetan bizitza salatu zizula kantuak eta alabe arrez sortu zela beste kantu hau hitz egin horren inguruan. Bai, berez, hau da aipatu beten kantu hori, etzegoela igual nire buruan disko honetan, baina batean iritsi zala. Eta movida da, nik gau batean lotara jo baino idatzi nula kantu hau irikitzen duen esaldia, belundua zurea zela da egiaren erdia, baina bestek zapaltzen dutela da egiaren beste erdia. Eta da salio bat asko gustatu zitzaidana, baina hor utzi nuela ez, eta batean horrengo egunean ordizin kalean nebiela topatu nun, ez negon parez pare, baina bai ikusi nun adineko emakume bate hola negarrez, eta ezakit. Somatu nun, hor parean dago emakume bat negarrez, ezakit ze pasatzen zaio, baina lotu nun bargauean erantzitako belunduaren sentsazio horrekin, eta hortik antiraka hasi nintzen kantu hori sortzen, ez? Eta iritsi nintzen pixkat konklusiora belundu garrantzitsunak nire bizitzan nolabait kantuak izan direla. Eta horregatik estribillo horretan idatzi nuen kantu hori ezkontuz kantu batek bizitzalatu baizu gaur. Eta ezinbestean gogoratu nintzen, hemen fondoan entzuten dugun irudiak kantu honekin. Izan zara bizkatu baita, nolabait leheno esan deten hori momentu komplikatu horretan nire bizitzan, gertatzen zitzaidan horri nire begien parean jarri zuen kantua, irudiak kantu hau. Eta ezinbestean sentitu nun behar hori ez kantu honen bukaeran erreferentzia hau egiteko, eta iruditze zait nahiz eta oso tipikoa dirudien, eta nahiz eta artistok asko esaten dugun hau, eta oso topikoa dirudin. Iruditze zait oso adibide garbia, musika gure bizitzan izan dezakeen garrantzi horren adibide oso handi bat, eta ezinbestean ere, intuizio hortatik eta biztelariade hortatik sentitu nun hau hemen egon behartzela, eta egesan ilusio honi egiten dit. Ze polita. Badago beste abesti bat, hitz bat izan duena, abestia bera kontzeptu bat dela esan dezakegu, eta bertan aipatzen duzu, hitz bat, denok dugu hitz bat, oroitzen dugu esan zigutela lehen aldiz eta bigarren aldiz, eta hirugarrenetik ahaztu nahian hitz hori, eta hirugarrenetik ahaztu nahian hitz hori, min hori. Eta orain esaten digute hitz horrekin aldundu behar dugula berriz, eta nahi dugun bakarra da ez ematean min berriz. Kontziente zara kontzertuetan hau abesten duzunean publikoan dagoen pertsona bakoitzaren buruan hitz bat etortzen dela eta ziurrenik guztientzat hitza desberdina izango dela, zer sentiarazten dizu horrek? Justo da kanta idatzi nuenean pentsatu nun hori. Así que posten ez bestek ere ala jasotzea. Bai, uste dela igual idatzi den kantu gordinena zentzua dagokionez eta literalena. Uste hitzek min handia eman dezaketela eta nik nire buruan oso argi daukatzea hitzan niri minak sortu didana eta beste okera izango dezu eta ez daukanak sortu handia dauka. Ez dut uste inor existituko denik. Ez dut uste. Eta hori, eta aldi berean badago kontrasan handi bat kantu honetan niko handikan nire buruari erantzun ez diotena eta ez etena jakin erantzuten. Hori ez, hainbeste min sortu dizun hitz batekin askotan gero esaten dela edo. Askotan igual hitz hori hartu beharko egon nuke eta hitz horrekin alundu, baina niri egia da oraingoz ezinezko egiten zaidala. Hainbeste min suposatu didan hitz hori hartu eta ez dakit aluntze espresio bezala erabiltzea niri oraingoz ezinezkoa zait, akaso egunen batean, bai, eta igual etorriko naiz hori kontatzera. Baina bai, egia esan bada kantu nahiko gordina hau. Eta hori ere egin nahi nuen, askotan usteet, esan ezinen hortan ere jotzen detela gauza metaforikoak esatera, eta hau ere janirek duela lagurteak aso ez lukela egingo,
eta bueno, hori ere pozgarria dela. Aitortu behar dizut Goiuri, orain hitzetan jarraitzeko arazoekin zuzabiltzan honetan, nik hitz bat kantua askotan entzun dudala, askotan jo dudala, askotan jotzen dugu, momentu berezi izaten da kontzertuetan, bi bakarrik geratzen garelako jotzen, eta badu hor, indar berezi bat, kantuak berak ere baduena, noski letrari erreparatu izan diot, baino gehiagotan, baino zuk irakurri duzun bezain barrenera, ez zaitela sartu orain irakurri duzunen horrela, pixkat nire mugitu nau, kantuak berak, akaso mugitzen nauena, baino gehiago. Kantuak badauka, bere pausa eta hitzak pixkat solteago daude, baina nik ere hartu dutola beste sakontasun batekin irakurketa horretan bai. Bai, hartu dut onu pausato bat, esan gabe doa berriz horrezko matrikula atera duela Janirek, baino entzuleak bestela negarrez hasiko zaizkigu, eta ez dugu hori naiz, gustura gongo dira etxeetan, beraz tono aldaketa egingo dugu, eta sarraskiko azkeneko galdera egingo dut, dela noiz jarriko dugu salaketa. Eta Gartxetek azalduko du nori eta zergatik. Guk badakigu gure abokatuak dagoeneko, egoten da epaiketaren aurretik, olako bilera bat, kontziliazio bilera, dozain nola ditzen zaion, guk badaukagu hor eskatu behar duguna, bada espada, erabakita. Vale. Baina Gartxotekin galdera, ze esango dute entzulek, ze enigmatiko zaudeten, ze gertatzen da hemen. Ze salaketa. Gainera, baliatu nahi nuen, zen salaketa hau kointzidentzia eder baten arira dator, eta gaur, besterik ez abestiaren inguran ari zinela, zuk trenak aipatu dituzu hori, eta gaur, onan entorrela, nik trenean ikusi dut, besterik ez, bideoklipean ikusten den tramo hori, Bilabonako, zuen ensaio lokalera joateko tramo hori, eta izan alako metamatrix bat, entzuten ari nintzen, bideoa ikusten, eta hor pasa, hori lehenengo kointzidentzia, eta orain izpide dugun afera hau, Gorka Urbizuren diskotzarra, zurea baina, hilabete batzuk beranduago atera zen, eta bertan ere nabari dira, erretratu batean erabili dituzun, erretratu bat, besterik ez, belundu bat, eta entzule, horregatik salaketa abian da, eta iritsiko zaizkio Janireri iritsi beharkoak. Bromaz aparte, ez dakit hori koinzidentzia baden, trenaren abezela, ez dakit ore baden zuretzat, ez dakit parra egiteko zerbait den, ez dakit pixkat kauen dios bat eragin dizun, ez dakit nun zauden, baina pentsatu nahi du leku polit batean. Oso politean, bai, gaina, grazia egiten ditze, Gorka Urbizuk disko hori atera zuen egunean gaur hemen ez dagoen, baina zeuko zondo ezagutzen duzuen, eta hemen tarteka ere kolaboratzaio bezala aritzen den Julen Goiko etxeak idatzi zian, a ber, ze pasatzen da. Eta jende gehiago ere esan izan dit, eta polita ere, Gorka Urbizu bat suposatu ezakenak, eta niretzako ere, artista bezala ere bere hau txabati oso presente egondalako, eta bereziki azken diskoan igual, badalako nik gertuen sentitu duten Gorkatik, Katamaloen garaitik akaso gertuago dagoen musika estilo bat disko hau, eta bai posten hau ere, alako koinzidentziak emateak, eta jendeak, Gorka Urbizu entzun, eta koinzidentzia hauek nolabait nirekin partekatzeak, eta zurekin gogoratzeak ere, suposatzen duelako nolabait zure pendientea daudela, eta jendeak baduela zure berri ez, hortikan aparte, ez dago... Ez diegu, Urbizum bat eskatuko, ez? Propiedade intelektualidade. Ez, kolabo batekin konponduko dugu Urbizum. Abokatuak badaki, eta... Bero momentuan itzingo dugu, baina, bai. Aprobetxatu dezakegu anexo bat sartzeko salaketa horretan. Etor dadia bigarren kafeko elkarrizketa guztikoetara. Etzazu spoilerrik egin. Ez, eskatzen ari naiz? Etzazula spoilerrik egin. Ui? Spoiler. Edo akaso ia guztia Gartxot, gaur badakidanez gure azken kantuak zenbat iraute duen, esan dizazuket azken galdera baterako edo denbora badaukagula. Nahi izan ezkero. Eta bestela jotzera joango gara. Bai, nik beti saiatzen naiz, azkeneko galdera pixkat irekia egiten eta etorkizuna den enigma horri begira jartzeko balkoira atera eta zer ikusten duen Janirek, hori segadetu nahi nizun. Nola ekingo diozu datozen hilabetei, nundik eta ea, ez dakit,
kortoplazistak diren eta urrunago dauden helburu horiei nola helduko dizun, datozen hilabetean nolakoak izango diren? Orain du datorrela nik uste guretzako nahiko lasaia, ez ditugu kontzertu gehiagi ere ez. Esango nuke udan beti dagoela bizkat zea hori ez, jaiak hasten direla eta gaso melankolikoak garen edo intimotasunetik abesten dugun jendeak. Zaila da guretzako olako jaietan leku bat izatea. Eta batzuk zerbait badago, baina ez asko. Eta gero bai egia esan, eta hau bada gustatuko litzaidaken zerbait, sentitzen detela banaizela eta disko hau ere badala barrukaldetik eta barrukaldean entzuteko abestiak badirela, eta badaukat pixkat arantzatxo hori oraindikan aretoetan eta barruko lekuetan eta barrukaldean ez detela nahi bezain beste gozatu, eta udazkenean bueltatzen geanean, aber olako aukera batzuk baditugun, espero behintzat, eta bida, helburu ez da oso, ez da helburu luzera begira jarreta, hasi hori jarriko dut, eta etor daiteken guztia ongi etorria beti, eta gauza ondiagirik ere ez. Bi bazu, Janire, eta etorkizunean ere barrura begira kantatzen dugunok jaien zirkulo ofizialetik kanpo ere, izan barruan edo kanpoan antzokietan edo ondartzetan gure lekutxoa ere badugun. Bi bazu eta biba egin duzun lan azorionak. Enigo, bigarren abestia eskatuko dizuet, gure holtza txikian, zer joko duzue? Janire kontatuko dizue? Oraindik joko dugu. Sondo, hau single puskada ez, bideoa ere bazuena, eta, hemendik ere entzuleari, gonbita bideoak ere egin dituzunak ere ikusentzunezko sorkuntza hori ere hemendik bueltak da bien, Imanol González Gurutxagak egindako bideoklipa gaine. Good job, Imanol, good job, eta zuek, segi holtza txikira. Gartxot, agurtuko dugu. Bai, prest ditugu, hor Inigo eta Janire, esan ezinen oraindik abestiarekin agurtuko zaituztegu entzule, zu bihar arte ez da, goiuri, hau nola izaten da? Bihar arte, entzule bihar bentxe izango gara, egunero bezala, astelenetik ostiralera, naiz irratian, eta zu Gartxot? Urrengo astera arte, Gartxot. Bai, ez da? Hori da. Hori entzule, gozatu esan ezinen oraindik kantarekin, bihar arte. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen. Ennuak jakin hobeto egiten, orain digoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Ennuak jakin hobeto egiten, orain digoan nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Ennuak jakin hobeto egiten, ennuak jakin hobeto egiten. Zuri kantatu nahi nizun, kontatzeko hauskortasunak,
Denbora gehiegi zen, ta dena ez ezaguna zen. Ta nigana itzuli nahi nuen, ta hortik atera nahi nuen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Genuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Keep calm and bigarren kafea.